niretzat euskara da nire herriaren hizkuntza eta da bihotxan eramaten dena. Nik euskaraz dena pentsatzen dut. Ia eguneroko nire hizkuntza da, nire arbasoen hizkuntza eta nire amak erakutsitako hizkuntza. Niretzat da oso importantea hasteko, gure sistema bizitzeko hau da gure hizkuntza oso importantea da bizitzeko eta egoteko. Niretzat euskara da gure izaeraren atal bat, komunikatzeko erabiltzen duguna, eta gaur egun hemen Euskal Herrian zonalde honetan Zuretzat euskara? Hizkuntza bat, gure herrialdeko hizkuntza bat, gure artean harremanetan sartzeko eta garatzeko. Eskerrik asko. Zuretzat euskara? Niretzat euskara da nire hizkuntza. Nik txikitatik euskaraz hitz egin dut, nik gaztelania 7 urtekin ikasi nuen, nire familia eta etxeko hizkuntza izan da beti, eta nire etxean beti euskaraz hitz egiten dut. Eskerrik asko. Zuretzat euskara? Esango dut nik leheneko, ez Bai, niretzat euskara da nire hizkuntza maitea. Egunero hitz egiten dugun hizkuntza. Ikasleekin, lagunekin. Bueno, pues nire erantzuna antzekoa da. Lanean egiten dugu euskara, umeekin, kanpoan lagunekin, familiarekin ezin, baina saiatzen gara. Orduan niretzako ere nire hizkuntza da. Eta indartu behar dugu zuekin eta bai eskolan, bai kanpoan. Hori pentsatzen dut. Eskerrik asko. Ados nago zurekin, Marisol. Gero eta euskara gehiago, ez da? Eskerrik asko zuei, Hori da, eskerrik asko zuen etortxagat. Niretzat euskara nire bizitza da, nire hezkuntza eta nire helburua. Jalgiadi plazara. Zer da euskara zuretzat? Arkaitz. Bueno, niretzat euskara da dena. Nire bizitza osoa txikitatik euskaraz izan da, eta orain eskolan badut aukera, umetxoekin ere euskaraz jarraitzeko. Eskerrik asko. Zuretzat? Niretzat da komunikatzeko lan-tresna hizkuntza bat. Nire ikasleekin harremanak izateko, nire ikasleekin, lagunekin ere, badira lagun batzuk harremanak ditut euskaraz, hori da niretzat euskara. Bizi modua. Eskerrik asko. Eso erratik. Zer da zuretzat euskara? Niretzat euskara da gure hizkuntza, euskaldun hizkuntza, landu behar dugun hizkuntza eta zaindu behar dugun hizkuntza. Gure kulturaren zati bat delako eta zaindu behar dugulako ez hartzeko. Eskerrik asko. Zuretzat euskara? Euskara niretzat da gure hizkuntza, gure herriaren hizkuntza, sentimendu bat, eta gure herriaren sentimenduaren adierazpen bat. Eskerrik asko. Zer da euskara? Euskara guretzat da Euskal Herriko parte bat, gure izaeraren parte bat. Eta alegin behar ditugula dano, ez galtzeko, bestela, inok ez dituz. Era da, umeekin harremana edukitzeko modu bat, gero gure kultura eta gure historia ezagutzeko beste modu bat, gero lankideekin harremanak edukitzeko, eta batez ere, ondo pasatzeko, disfrutatzeko, baina. Zer da zuretzako euskara? Nire bizitza, bizitzeko modu bat. Zaki, nola ezan? Nirekin doan nire hizkuntza. Dana. Bizi modua niretzako. Euskara da gure arteko hizkuntza Euskal Herrikoa eta denon artean hitz egin behar dugu. Eskerrik asko.
euskera? Hasieran beharra, lan egiteko behar nuena, eta orain nik uste dut bizi modu bat dela. Bizitza da. Euskara da niretzako maite dudan hizkuntza bat. Eta gehien gustatzen zidan hitz egitea. Ez dago zergatik. Euskalduna egiten nauena, ni egiten nauena. Ni nintzateke izango euskera gabe. Eta nire familia bez. Orduan, euskara da dana, sentimendu bat eta oso sentimendu sakona. Maite dut euskara. Zuretzat euskera. Egunon. Euskera, nire ustez hizkuntza garrantzitsuena da. Zergaitik, oso baliogarria da, hemen bizi naizelako, eta gainera gure lana begira, gure artean komunikatzeko hizkuntza garrantzitsuena da. Euskaldunen artean nabilelako egun osoan. Zer gehiago? Euskaldun egiten gaituena, oskorrik esaten zuen bezala. Eskerrik asko zure... Ez horregatik.